Plazer bat izan da zuen aldarrikapenari tokitxo bat guztia gorko zai honetan, eta era berean eskertu aldarrikapena egiteko bertzotan egiteko izan duzuen detaila. Etorri Jon, eta beste hirurak ere bai, kontuz, tomatea suiziatu gabe. Jon, zuere aldarrikapen zalea zara, beti izan zara kauza galdu guztien defendatzaile sutsua, eta apostu garri bat egin duzu, ekainaren 8an, gure esku dago lemapean, Durangotik Iruñara egingo den gizakatea ondo atera dadin. Eta ez hori bakarrik, zure herriko asamblean esan duzu, gainera familiko guztiak eramango dituzula. Eta hortxe daukazu arazorik handiena. Andoni Aitonak Domekero Tute eta Museko partida dauka, eta zaila izango da konbentzitzea. Alaia, zure amona, bakizu, arratik irratia entzuten du, urtean baten ateratzen da duzutik, alderdi egunera juteko, ez da oso urkuiu zalea, baina zabera zaiu zen poster raundioa badauka zukaldean jarrita. Eta Igor, zure hio ba, mengo duztuko grafiteroa, no me raiez, tio, hola ibiltzen dana. Zure lana da, hau bezenak bizakate hortan eramatea, gure esku da hola. Aizu aitona naizta musean, zuk ez duzu galtzen tutik. Oraingo hontan herriak dauka, 31 eskutik. Gerra zibila galutu genduen daukat gogora beharra. Gu jokurikan ez dugu orain ta puntua ere txarra. Nirea ez da ideologia, nirea da ideologi. Niri ez didazu esartuko muermazo abertzale hori. Igandeata nolako plana, ze ikurrin ze aldarri, urrengorako gizakate alderdi egunean jarri. Nola konbentzitu nezakenik, grafiti edo gafoti, deustuko hormazarretaz kanpo zer dago nere ez daki. Gerra zibila eta oraingoan neretzako berdin dena, orduan legez makila baita nere esku dagoena. Deitu jai batzordeko bate eta bi bertzolari poeta, goma espumazko esku guapo bat egingo dizute eta. Beti bezela sofan talasai gantxillo egin nahi nuke, araño zertako joango naiz ete ben botako dute. Bengoa gaitik atera zaitez, batzokiaren atean. Orain gantxio egin behar da, baina personen artean. Nik baiezkoa esan ezkero, elegoke oso zuzen. Ekainak 8 urruti dago, ez dakit biziko naizen. Atxebe gora, atxebe bera, gizonak hainbeste amets,
30 urte dara matza urten irabazi baietz. Ze importa duze aldatzen da, ni joan da ta ez joan da. Zuk nahi baduzu egingo dizut metro bateko bufanda. Klitxeak eta aurre iritziak besterik ez daude hemen. Benzemai deitu beharko diot taia animatzen den. Bani horrekin konformenago egin Belzebui irrintzi. Nigatik alper alperrik dira zutle txikleta iritzi. Niri berdin Benzema badator zein agertu telebistan. Guk aurre iritziak dauzkagu eta zukatzea bizan. Beti olako girotan saltxan beti zabiltza horrela. Eta Benzema hori nor dugu ziur bildukoa dela. Zabelarekin irabazten da, jende gehien nagustira. Gazta zati bat jarri ezkero denak etorriko dira. Ba ezpada nahi gerra zibilian garaikoa ukatzea. Ez alda hobe Durangon baino Serantesen bukatzea. Orain zabiltza grafiti baten zirriborro bat esanaz. Gazta guapo bat egingo dizut Madrilen eskudoagaz. Ni gabe joan ta kilometro batzuk egin itzazuzuk. Aitona ez da biloso ondo eta zaindu egin behar du. Eskubideak behar ditugu herri berri baten eske. Hauek ez dakit joango direnta, zuek anima zaitezten.